atzekuak ez dira ikusten asko, atzekuak pizka bat eskinetan eta altuenak Esa junta de grupo. Duten moduan, haurren funtzioa ere oso garrantzitsua da. Nire lehenengo hitzak Ezker Oneko hitzak dira. Gertutik jarraitu dut hizkuntza politikako lankideen bitartez, eta topaguneko lankideen bitartez, nola adierazi duzuen nahia, borondatea eta konpromisoa Euskaraldiarekin bat egiteko, eta nola erraztu diguzuen gaurko ekitaldi hau. Beraz, beste ezer baino lehen, eskerrik asko guztioi. Euskararen biziberritze prozesua perspektiban ikusten badugu, argi dago, hiruzpalau hamarkada hauetan sakoneko eraldaketa bat edo transformazio bat gertatu dela gure herrian. Eta eraldaketa horretan izan den gertakizunik aipagarriena hiztunen areagotzea da, hiztunen poltsa handitzea. Euskara hitz egiteko gaitasuna lortu dutelako pertsona askok, eta beste batzuk gutxienez, euskara ulertzekoa. Horregatik aipatzen dut eraldaketa. 1981tik hona 223.000 hiztun berri ditu euskarak. Eta Gasteiz edo Bilbo bezalako guneetan euskaldunen poltsa hori 5%koa izatetik 25%koa izatera igaro da. Eraldaketa horrek bi eragile nagusi izan ditu. Bata, hezkuntza sistema izan da, eta hezkuntza sistemaren euskalduntzea. Eta bigarrena, helduen alfabetatze eta euskalduntzea. Hiztun berri horien artetik, gutxi gora bera, bi eren hezkuntza mundutik etorri dira. Eta beste eren bat, helduen euskalduntzetik. Euskara gai izan da, eta hezkuntza sistema gai izan da urtez urte, gurasoak seduzitzeko, eta are euskararik etzekiten gurasoak beren seme-alabak euskarazko ereduetan matrikulatzera eramateko. Eta prozesu horrek erabat aldatu du gure egoera soziolinguistikoa. Orain dela 30 urte ez bezala, belaunaldi gazteak dira euskaldunenak. Horiek dira hizkuntza, euskal hizkuntza ezagututa ondoen ezagutzen dutenak. Beraz, esan dezakegu, zenbat eta gazteago, orduan eta euskaldunago. Ia mirari bat izan gala esango nuke. Hala ere, prozesu honek, ezagutzan aurrera egin duen prozesu honek, dauzkagun ahuldadeak ere begibistan utzi ditu. Eta horietako bat, erabilerarena da. Euskara ikasi duten gazte askok zailtasunak dituzte hizkuntza, euskal hizkuntza erabiltzeko. Euskarak bizi dituen edo euskarak irabazi dituen hiztun berri asko gehienetan erdera nagusi den inguruneetan bizi dira. Eta gehienetan euskara eskolaren bitartez jasotzen dute. Eta azterketa soziolinguistikoak adierazten digute non egon daitezkeen giltzak hizkuntza baten erabilera handiagotzeko. Hiztun bakoitzak bere inguruan daukan sarean eta hiztun bakoitzak hizkuntzaren gaitasunaren aldetik sentitzen duen segurtasunean. Beraz, badaukagu zer egina. Eta hezkuntza munduan asko zabaldu den, azkenaldi honetan asko zabaldu den esaldi bat hartu nahi dut eta aldatu egin nahi dut. Egoera honen ispilu modura. Eta esaldia niretzat izango litzake ikasgelak bakarrik ezin du. Hiztun aktiboak lortzeko zerbait gehiago behar dugu hainbat tokitan. Eta uste dut horregatik gaudela gaur gudenok hemen. Uste dugu hezkuntzaren munduaren inplikazioa oso garrantzitsua dela euskarari bultzada bat emateko. Ikasgelatik kanpo dauden aktibidade askotan euskararen presentzia bermatzea nahitan nahiezkoa delako horretarako eta giltzarri izan daiteke euskara komunikaziorako tresna bihur dezagun. Hezkuntza sare edo sistema horrek ekarpena handia egin lezake gurasoak aktibatuz,
Ikasgelatik kanpoko eremuak eta jarduerak euskaldunduz, irakasleen artean euskaraz hitz egiteko ohitura sendotuz, ikastetxeetako funtzionamentua euskaldunduz eta kontzientzia landuz. Gaur 8 abiatuko da Euskaraldia eta uste dugu, espero dugu, esperientzia hau oso baliagarria izatea bide hauetan sakontzen joateko. Eskerrik asko guztiei berriz ere zuen ekarpenagatik eta zuen konpromisoagatik eta ongi etorri berezia egin nahi diet Nafarroatik eta Ipar Euskal Herritik hango hezkuntza sistemen ordezkari bezala hurbildu diren guztiei. Eskerrik asko.